Eneko Gorri dago gurekin, eta erdaldunekin, mintzalasai maila diskurtsioan azalduko digu zer den, Miarritzeko euskalgintza egitasmo komun baten inguruan batzeko helburuarekin sortu zen mintzalasai, 2011an, hor urte bukaeran edo, bide egin du eta Baiona Angelugu Miarritze BAM famoso hori dagoeneko hiri eremu frantsesdunean edatu da, 2017 inguruan. Mintzalasai elkarteak erdaldunei zuzendutako komunikazioa ere aztertu du, eta hortik ere izango dugu izpide seguruenik. Eta euskararen inguruan diskurtso polifoniko bat landu du mintzalasaik. Gaurkoa, unibertsala, denona, inklusiboa, jakiteko gogoz Eneko. Eneko mintzalasai euskara elkarteko kide da, Miarritzeko euskara teknikaria, soziologia lizentzia duna, eta komunikazio masterra ere badauka egin ja. Ikerketa, irakaskuntza, kazetaritzan, ikusgarri gintzan, hau ere bai, ez da. Horren aritua bintzat, zenbat titulo, Hainbat egiturekin kolaboratu du, UEU, Gaindegia, Berria, Euskadi Irratia, Soziolingika Kusterra, EHZ, hainbat. Eneko gura duzunean. Bai, mire esker. Galditu izan zaidana azkenean da erdaldunak euskal zaletzeko diskurtsoak ez nola eraikitzen diren, baina nola transmititzen diren. Errezeta magikoa ezagutzen ez dudanez, bi adibide hartuko ditut pixkat ilustratzeko. Lehena da mintzalasai, aurkeztu duzuna oraintxe, eta bigarrena izanen da BAM. BAM dinamika, BAM akronimo bat da, Baiona Angelu Miarritze hiri eremuari referentzia egiten diona, eta beraz bi esperientzia hauetatik abiatuta, autoanalizia zerbait eginen dugu, eta saiatuko gira erdaldunei zuzendutako diskurtsoa zein den azaltzen, jakinez bi dinamika hauek ez direla lehentasunez erdaldunei zuzentzen, baizik eta euskaldunei. Baina ikusi ze perimetro geografikotan lan egiten dugun, kontzienteki, eztabaidatu ondoren eta gogoetatu ondoren, bai mintzalasai, bai BAMek erdaldunekiko diskurtso bat eramaitea erabaki zuen, eta hori dugu aztertuko gaur. Bi galdera izango ditugu, bi erantzun ekartzen saiatuko gira, erdaldunekiko zein diskurtso eraiki duten bi dinamika desberdin hauek, eta diskurtso hori nola transmititzen diren. Goizaren lehen partean gauza interesgarri asko eranak izan dira, ez ditut gehienak errepikatuko, ez baititut aintzineko izlariak baino bezain hain ongi erranen, baina saiatuko naizala ere gauza batzuk zehazten, uste dut importantak baitira zuentzat, Ipar Euskal Herriko egoera ulertzeko giltza batzuk ere transmitituko dutelako. Saiatuko naiz labur egiten, ikusi zordua zein den, eta goza iristen ari zaigurare pixka bat. Ea ba, nola intzatzen hori, bikain, mintzalasai eta BAM. Bi dinamika desberdin, baina biak osagarriak dira. Biek komunean dutena da lurralde berdinean eragiten dutela, eta lurralde hori dela Baiona Angelu Miarritze hiri eremua. Hortan errotzen dira, eta perimetro horrek nire ustez garrantzia handia du, ze Ipar Euskal Herri mailan euskararen geroaren parte handi bat behintzat hiru hiri hauetan metatzen da. Zergaitik? Hiru hiri hauetan metatzen baita Ipar Euskal Herriko biztanleriaren gehiena. Ipar Euskal Herriak 158 herri ditu, eta biztanleen 140 hiru hiritan metatzen da, hiru hiri hauetan bizi da. 158 herri, baina 140 biztanleen 140 hiru hiri hauetan. 115.000 biztanle dira horretara. Baiona Angelu Miarritzen, datuak ez dira biziki positiboak, bazkaltzera joan aintzin, ez da behar da egokina, baina euskararen ezagutza 108koa da, euskararen erabilera 102koa. Beste molde batera erranda, biztanleriaren 182ak ez du ulertzen euskara, eta 188ak karrikan ez du erabiltzen. Egoera hau da. Aurren 180ak ikastetxean ez du euskararik ikasten, Baiona Angelu Miarritzen. Erraiten dugu beti, eta iparraldeko politikarien diskurtsoa da erraitea, gazte belaunaldietatik etorriko dela, etorkizunua eta bar, ados. Baina gaur egun Baiona Angelu Miarritze eremuan, aurren 180ak ez du euskararik ikasten. Eta Baiona Angelu Miarritze hiri eremuan, familia transmisiorik ez da euskara mailan. Beraz,
errealitate hortan bizi gira. Hizkuntza paisaia nagusiki frantsesa da, biztanle gehienak ez dira Euskal Herrikoak, eta zerrenda askoz gehiago luzatzen alko ginuke, baina behar bada konklusio gisa ere interesgarria da erraitea, badirela Baiona Angelu Miarritze hiri eremu hortan indigeno batzuk, gu ikastoletako gurasoak, gau eskoletako irakasleak, kultura elkarteetako militanteak, eta indigeno hauek sekulakolan edera egiten dutela eta lorpenak eskolatzen dituztela azken 50 urteetan. Bi dinamika aurkeztuko ditugu, bata da mintza lasai, inpaktatzeko tresna bat da, bestea da BAM, konpaktatzeko dinamika bat. Magazkia, pif. Mintza lasai, konparatzen alko ginuke Euskararen asteari, Euskararen hilabeteari, eta BAM egia, agurain eta beste hainbat hiritan garatu den dinamikari. Mintza lasaiak badu funtzio inpaktatzaile bat. Sedukziorako arma bat bezala definitzen dugu, positiboa da, koloretsua, alaia bateratzailea, duela 7 urte sortu zen, eta elkarte moduan lan egiten du. Urtero, hilabete oso batez, 70 bat itzordu proposatzen ditu Euskara hutsean, eta 5.000-6.000 pertsona inguru biltzen dira aktivitate desberdin hauetan, arrakasta biziki ederra bilduz. Guk proposatzen duguna mintza lasaiekin, da Euskaldunei, Euskara praktikatzeko aukera berri batzuk, momentu batzuk, privilegio txiki batzuk, espazio puntual batzuk, arnazgune funtzional puntualak direnak, eta denbora berean hiri eremu hortan, biztanlearen 92% Euskalduna ez den hiri eremu hortan, Euskara agendan emaiten dugu komunikazio masibo bati esker. Parean, aurten sortu da beste dinamika bat, BAM dena, udaltop gabe, egia gabe, ainorga gabe eta lasar teoria gabe BAM etzen existutuko, baina mintza lasai gabe ere uste dut zaila izanen zela BAM bezalako zerbait eratzea. Beraz, BAM gazteagoa da, ez da bat ere berdin egituratua, ez da elkarte bat, kolektibo autokudeatua da, parte hartzailea, eta aurten lehen aldiz, beraz, 7 egunez, 800 hau bizi eta belarri prest, mobilizatzea lortu da, errepikatzen dut, 3. eta azken aldikotz, biztanleriaren 182 Euskalduna ez den lurralde batean. Eta hau performantzia bizik eder bat da, lortu baita horren egiten dirurik gabe, baliabiderik gabe, demorarik gabe, baina hausardia askorekin pentsatzen dut. Eta hori diot, horren giberan kolektibo handi bat baita. Beraz, zein diskurtso eraikitzen dute bi egitura, bi dinamika edo bi tresna hauek erdalduneakiko. Hortan murgildu haintzin, nahi dituzke bota bizpairu zertzela da nahas-mahas. Lehena da erdaldunei buruz, bigarrena testu inguruari buruz eta hirugarrena estrategiari buruz, goizean Joserak ongi azaldu duen estrategiaren importantzia hori. Erdaldunak, nortaz mintzo gira. Lehen ideia da, uste dut guk Ipar Euskal Herrian Euskaldunak guki eta gaizki ezagutzen ditugula. Guki eta gaizki ezagutzen ditugu bi arrazionengatik, Euskalgintzan lan egiten dugun nok, Euskalgintza instituzionalean edo sozialean, ez girelako ber mundukoak. Gehienak haurtzaron Euskaldundu gira, gehienak ber munduan bizi gira, ber giroan, Euskal giro batean, eta horregatik gaizki ezagutzen ditugu. Eta bigarren arrazoina da, ikerketa lan guti badela egina Ipar Euskal Herriko erdaldunei buruz. Badira kalitatezko ikerketa asko eginak Eusko Autonomia Erkidego mailan, baina muga hori eroendik existitzen da eta ikerketa lan hauek ekartzen duten altxorra ez da iristen gure lurraldera. Nabardura txiki bat emaiteko azken hausnartu soziolingvistika sariak ikerketa eder bat saritu du, justuki Ipar Euskal Herriko kostaldean ikastoletako guraso erdaldunei buruz, eta hori ustut altxor bat izanen dela guretzat, baina ez gira bermunduan bizi, ez dugu ikerketarik eta beraz gaizki ezagutzen ditugu erdaldunak. Bigarren idea da, gaizki ezagutzen ditugunez, intuizioz jokatzen dugu. Gaizki ezagutzen ditugulari gauzak, gure atea intzinan gertatzen dena begiratzen dugu, orokortzen dugu eta saiatzen gira horrekin teoria bat egiten. Eta biziki interesgarria dena da, Euskara teknikari gisa garatzen ditugularik komunikazio tresna batzuk erdaldunei buruz, main ingurutan beti gaitena bai, nire auzoak dio edo nire lankidearen, senarraren, emaztearen auzoaren ezakitzer hori pentsatzen du Euskarari buruz. Ez dugu datu objektiborik erdaldunek pentsatzen dutena ongi ulertzeko eta kategoriak sortzeko eta tipologiak eta bat. Eta azken ideia erreperio gisa,
erdaldunak askotan gaizki ezagutzen ditugunez, kolektibo homogeno eta antolatu bat bezala irudikatzen ditugula, eta uste dut ez dela hala, segmentazioan zehatz bat eta interesgarri bat merezi duela horrek. Hau, diskurtsoa eraiki aintzin lehen erreperioa. Bigarren erreperioa da testu ingurua. Diskurtsoa zedarritzeko elementu biziki importanta da. Jadanik aipatu dut, baina Baionan gelu miarritzen, lurralde hiperdiglosiko batean bizi gira, euskara alegalitate egora azkar batean bizita, funtzio sozial guti betetzen ditu hiri hauetan behintzat, eta prestigio tarte ikaragarria bada frantsesa eta euskararen artean. Lehen ideia, bigarren ideia, Baionan gelu miarritzen, eta hainbatean Ipar Euskal Herrian, uros, ongi, pozik eta natural bizitzen ahal dela euskara jakin gabe eta deus galdu gabe. Arnazgune esklusibo guti ditugu, baina hainbatean hori bigarren mailako gauza bat da, gaur egun euskara ez jakinik ez dugu deus galtzen Ipar Euskal Herrian, egiturak ala baitira eta guk ere euskaldunek batzuetan zailtasunak ditugulako frustrazio sano sentimentu hori sogarazteko erdaldunengan. Zerbait antolatzen dugularik, beti pentsatuko dugu elebiduna izan behar dura. Beti pentsatuko dugu kasko, itzulpen kaskoei. Beti pentsatuko dugu komunikazio elebidun simetriko bati. Horako praktika batzuk baditugu, kontutan izan gabe, konturatu gabe, horrek sortzen duena gaur egun eroso bizitzen dela euskararik jakin gabe. Eta baditugu gure inguruan adibide asko euskaltzaleak direnak, erdaldun utxak, abertzaleak gehienak, eta frantses biziki untxak bizi direnak, eta guk ez baitugu oraindik aski ongi asumitzen asertibitatearen printzipio hori, espaloitik ez jaistearena, eta beste hainbat printzipio, hainbat kontu interesgarri, frustrazio sentimendu hori ez dugula aski ongirantzen edo ez gira aski urrun joeten ere ustez. Eta azken puntua da estrategia, zer dugu irabazteko. Ipar Euskal Herrian uste dut badera parametro interesgarri bat zuentzat ulertzea, da gaur egun ez dela euskararen kontrako diskurtso antolaturik. Nafarroan ez bezala eta hainbatean Hego Euskal Herrian ez bezala, errango nuke, eta hau optimista izaiteko pixka bat, errango nuke Ipar Euskal Herrian ez dela antolatu oraindik. Duela 10 urte eraikida kontsentsu sozial bat eta adostasun politiko bat euskararen alde, artifiziala edo ez, hau beste mailako eztabaida bat da, baina gaur egun politikoki zuzena izan nahi baldin badugu, euskaltzaleak izan behar dugu. Eta ez da antolatua euskararen kontrako diskurtsorik. Hau berri ona. Alta, uste dut ez dugula aski barneratu konkista estrategia batean kokatu behar ditugula gure buruak. Gaur egun, duela 10 urte hasi dela hizkuntza politika publiko bat eratzen Ipar Euskal Herri mailan, gaur egun ez da kontrako diskurtsorik, baina horrek ez du mende herri bat iraunen. Behar bada bai, behar bada ez. Eta uste dut, gaur egun ditugun abantai hauek erabili behar ditugula, terreno berriak irabazteko, iristen ez giren sektoretara, eta bereziki erdaldunekiko lanketa biziki sakon bat egiteko. Zergaitik, dena baitugu irabazteko. Erdaldunak biharko euskaldunak izanen dira, eta erdaldunak euskaltzaletzeak hainbat onura ekarriko dituelako. Erdalduna izan daiteke biharko euskalduna. Ipar Euskal Herriko erdaldunak ere euskararen presentzian eragin dezake. Behar bada, merkatari bat da, saltegi bat kudeatzen du, eta bere saltegian euskara jakin gabe ere euskara afitxatzen halko du. Erdalduna behar bada ikastolako edo eskola publiko elebiduneko gurasoa da. Eta erdaldun hori euskaltzaletzen badugu eta urgunago eramaiten baldin badugu, koherentzia gehiagorekin hartuko du bere seme edo alaben euskalduntze prozesua eta bartabar. Beraz uste dut, dena dugula irabazteko erdaldunak euskaldunduz, azken aldi batez, biztanleriaren nekurara egoita amabia, enperatzen duzu. Labur bilduz, hauek dira, beraz, bi dinamika hauek, Ipar Euskal Herrian kokatzen gira, Ipar Euskal Herriko lurralde diglosiko handienean, hiri, eta diskurtsoaren gaia biziki estrategikoa dela iduritzen zait. Asmatzen ari gira diskurtso berri bat, duela 7 urte sortzen hasi girena, mintzala saigi esker. Diskurtso agregatzaile bat, jende asko batzen duena, eta polimorfikoa eran nahi du sarrera desberdinak eskaintzen dituen diskurtso bat.
lau afitxa hauekin ikusten duzue, nire ustez, diskurtso mailan zer desberdintasun izanen den, eta orain aztertuko dugu 10 minutuz, ongi ulertu bali madut. Mintza lasai, lehen erramezala, sedukzio masiborako arma bat da, impactatu nahi duena, seduzitu nahi duena, jendea bateratu nahi duena euskararen gaiaren inguruan, eta errango nuke diskurtsoa, erdaldunekiko garatzen dugun diskurtsoa, 3 elementu biltzen dituela bere baitan. Hizkuntza ekologiaren printzipioak, goizuntan aski zehazki eta ongi azalduak izan direnak, Euskararen dimentsio partekatua, bestaldetik, gaur egun Euskaldunek erdaldundekin partekatzen ahal duguna, gaur egun Euskara menperatzen duten aitatxi amatxiek Euskara ikasten duten aurrekin partekatzen ahal dutena, baina baita ere urgunago joan naiz, Euskara menperatzen ez duten gurasoek, Euskara ikasten duten aurrekin ere partekatzen ahal dutena, molde berritzaile batzuetan, berantago iritsik zehaztuko dut hori. Beraz, diskurtsoaren bigarren oinarria da Euskararen dimentsio partekatua, eta hirugarrena da ardura, bakoitzaren ardura. Bai kolektiboak, bai norbanakoak, Euskaldunak zein erdaldunak, arduraren printzipio hori biziki lantzen dugun zerbait da. Adibidez, larrialdi linguistikoren kontzeptuarekin. Asko aipatzen da Ipar Euskal Herrian larrialdi klimatikoa, urgentzia klimatikoa eta bar, eta horrek emaiten du perspektiba interesgarri bat, da klima ez da mehatxatua. Klima larrialdi egora batean da eta hau salbatu da. Eta Euskararen inguruan ere maila bereko diskurtso bat eraikitzen saiatzen gira, beti ere koherentziaren inguruan eta bar. Konkretuki, zer da helburua horren gibelean? Erdaldunak Euskararen alde izatera bultzatzera, alde egitera eta bereziki Euskara ikastera. Hau da, bultzatu nahi duguna eta behar duguna gure tresna txikiekin. Mintza lasaiek ez baitu iraultza linguistikoa tabiatuko, baina sumeki hori da guk entxatu nahi ginukena. Hau egin, baina nola. Tresnak 11 dira, sorta zabal bat badugu eta iduriz 5 minutu baizik ez zaizki gelditzen, beraz ezin ditu dena azaldu, 2 mailatako tresnak aurkeztuko ditut beraz. Lehena da komunikazioa eta bigarrena da egitaraua. Uste dut diskurtsoa, mintza lasaiek, diskurtsoa eraikitzeko molde eraginkorrena duela bere aintzintxolasa. 7 urtez, bere liburuskan aintzintxolas bat idazten dugu. Lehen urteetan, kolektiboki idazten zen aintzintxolas hori, eta norbaitek nahi baditu 7 urteetako aintzintxolasak irakurri, ohartuko da 7 urtez gauza berberak erran ditugula berritzekin eta esaldeekin. Komunikazioa errepikapena da. Komunikazioa eta diskurtsoa eraikitzen da, beti gauza errepikatuz. Eta hola egin dugu, aintzintxolas hori izanak guretzat nire ustez diskurtsoa edatzeko molderik eraginkorrena zenta jendeak irakurri du hori liburuskan, irakurri du hori webgunean, kazetariek hori berriz hartu dute beraien zutabetan, baina aintzintxolasa, frantsesezko atala, ez da izan euskarazko atalaren itzulpen bat. Eta beraz berriak edo argiak egin duten artikulua eginez kopiekole edo ezakin nola egiten alden, ez da Sudoestek egin duen artikulu berdina. Diskurtso erabat diferentziala eraman dugu, 7 urtez gauzak eranez, baina desberdinki. Eta uste dut hori biziki importantea dela, eta aintzintxolasa hori berriz irakurtzen balin badugu, hizkuntza ekologiaren, euskararen dimentsio partekatua eta arduraren printzipioak agertzen dira. Adibidez, beti hasten dugu gure aintzintxolasa eganez. Euskara, kakotx, munduko beste 6.500 hizkuntzak bezala, hau da hizkuntza ekologia. Eta hau 7 urtez beti berdin hasi dugu gure aintzintxolasa. Arduraren baitan adibidez, aurtengo aintzintxolasan agertzen zen, gure hizkuntza autuek beti badute eragin bat. Erabakitzen dugularik frantses hutsan komunikatzea horrek badu eragin bat. Eta hor da arduraren printzipio hori. Edo adibidez badugu izenburu bat aintzintxolasan da Euskarak batzen gaitu. Beti gaiten da Ipar Euskal Herrian bere izten dugula Euskaraz mintzatzen dugularik, Euskara ulertzen dutenak eta diskurtso bat lantzen delarik komunikazio mailan, uste dut badirela 2 printzipio interesgarri.
parentesa txiki bat, ni ez naiz teoria hundietan txartuko, biziki praktikoa izanen da gauza intelektualak ez ditut horrein eginen. Beraz, biziki praktikoa, teknikoa eta ez naiz teorian eroriko. Diskurtso bat eraikitzen dugularik, badira bi lanketa desberdin egiteko, batak besteak gabe ez du funtzionatuko. Bada lanketa editorial bat, hitzak, esaldiak, esaldien tamaina, impactagarriak izan behar duten esaldiak eraiki behar ditugu, baina gero hauek, forman, grafikoki, kaso egin behar dugu nola dianzten ditugun. Uste dut irakurleak, hain zintxolasa bat ikusten dularik edo kartel bat, afitxa bat ikusten dularik, hasieratik lehen 3 segunduetan ulertu behar du euskaraz idatzia dena eta frantsesez idatzia dena gauza desberdinak direla. Euskaldun izanki, kontzientzia izan behar du, bi hizkuntzetan irakurtzeko gai izanez, informazio gehigarri bat, balioorientzi bat izanen duela. Eta erdaldunak ulertu behar du hastapenetik informazio partzial bat bestelik ez dola izanen, eta zerbaiten ondoan pasako dela. Eta hortarako, lanketa grafikoa biziki importanta, badira teknikak hortarako eta ez dut demorarik horren dantzeko, horren aipatzeko orain. Baina bada lanketa editoriala eta lanketa estetikoa. Komunikazioan estetikak garantzia handia du, erdaldunekiko, koloreak, lema bat, argazkiak. Uste dut afitxa handiaren argazkiak dena itxuratzen duela, dena irudikatzen duela. Jendea bateratua da, gazteria, interakzioak, bada, mintzalasen komunikazioa hola eraikia da, mezu positiboekin eta bar. Zaila da, asmatzea zer baztertu eta zer egan. Eta diskurtsoa edatzeko bigarren kanala, lehen kanala da komunikazioa, frustragarria da, zenta badira gauza asko erraiteko eta demora gutxi. Bigarren gauza da egitaraua. Uste dut praktikak direla diskurtso bati koherentzia emaiteko biderik zuzenena eta azkarrena. Konkretuki mintzala saiek 75 hitzorduen bitartez, euskaldunei bizipenak eskaintzen baitizkie eta erdaldunei frustrazio txiki eta sanoak. Eta uste dut, 7 urtez, mintzala saiek bere programazioa eraiki duela ikuspegi diskurtsibo batetik. Adibidez, hainbat eta hainbat aktibitate ez ditugu egiten, ez ditugu antolatzen, ez baitute euskararen ikuspunutik zentzurik edo interesik. Iztuna egora pasibo batean kokatzen baitute. Saiatzen gira mintzala saiekin, iztuna parte hartzailea izaten, euskararen erabilera sustarazten eta bar. Eta uste dut egitarauak zinez diskurtsoari emaiten diola, diskurtsoa azkartzen duela. Hiruzpalau adibide hartzeko. Surf edo skate iniziazioak eskaintzen dizkiegularik gazteei, errangabe euskararen dimentsio berri bat azaleratzen zaie. Helduei urririk Arno Gastaketa Tailer bat eskaintzen diegularik, 2 orduz enologo batekin zerbait transmititzen dugu. Guraso eta aurren arteko euskarazko tailerak antolatzen ditugularik, nun animatzailea euskara hutsean ari den aurrei eta aurrak dio frantseseratzen bere gurasoari, uste dut deus errangabe gauza asko transmititzen ditugula. Aurrak kontzientzia hartzen du, helduak kontzientzia hartzen du. Zerbait gertatzen da, deus errangabe justu bizipen bat antolatu baitugu eta horren inguran gauza asko esplikatzen alko iratezke, baina programadan ere ustez koherentziaren gako bat. Eta mintzala saiatzen gira, ditugu gure kontraeranak, baina saiatzen gira ez egiten euskararen aldeko beste bat frantses hutsean. Eta hori biziki importanta da, 75 hitzordu hauek koherenteak izaitea. Antolatzen ditugu ere hizkuntzen festak, antolatzen ditugu euskara iniziazioak aire librean, antolatzen ditugu gauza asko, eta uste dut lorpen handien dentariko bat dela frustrazio sano eta aktibatzaile batzuk sortzea erdaldunentzat. Bi adibide hartuko ditut, Arno gastaketa edo Garagardo gastaketa tailera antolatu genularik, jende askok deitzen zuen, eganez nahizuela izena eman eta naturalki itzulpen bat izanen zela segurtatuz. Eta ez, itzulpenik ez da izanen, euskara hutsean izanen da. Hor frustrazio bat sortu zen. Eta duela 2 urte antolatu ginen Miarritzeko zizelkari ezagun batekin Miarritzeko itzulea, bisita gidatu bat, Miarritzeko eskultura guziak ezagutzeko euskara hutsean.
jende asko etorri zen. Jende askok izan eman zuen eta askok dituzten segurtatzeko euskaraz eta frantsesaz izanen zela eta guk ez frantses hutsean eta hala ere batzuk etorri ziren. Etorri ziren eta zizelkari ezagun hori hasi zen euskaraz egiten eta gero itzulpen bat frantsesez. Guk esatu ginen, ezin zora itzulpenik egin, sortu behar zela frustrazio sentimendu hori eta erranginen hori aparte, bestek ezen zuteko eta berak ez lasainik badakit zer eginen dudan. Eta zizelkari hori da zigor. Zigorrek badu umore bizikion bat. Eta euskaraz egiten zituen 15 minutuko aurkezpenak, umorearekin, eta euskaldun guziak irrizkarka hilakata bat. Eta gero, lehatzen zen frantsesera. Donc ici vous avez une sculpture, c'est du bronze, elle fait 3 mètres. Voilà. Eta erdaldunek segituzten bisita giatua 2 orduz, eta hortik atera ziren, gu pixkat kesu zen eta alere frantsesa entzuntzen egun hortan, baina uste dut zerbait gertatu zela erdaldun guziagoen buruetan. Guk hori ez ginen antolatu, baina zerbait gertatu da. Nahi nuke eran justu gauza bat, mintzalasaik baditu bere mugak eta ez ditu, gauza asko ez ditu lortzen, baina 7 urtez badakigu gau eskoletara bidaliak izan direla, mintzalasai barnetik bizi izan duten miarriztar batzuk. Eta hau lorpen bada. Hau bakarrik lorpen bada. Eta haiek erranik, je commence à apprendre le basque grâce à mintzalasai. Hau lorpen bada, eta, bai, eskolatu badutez hori. Euskara ikasten dutela mintzalasai esker. Hau lorpen bada eta uste dut hori baloratu behar da. Zer da? Bueno. Hau mintzalasai buruz. Bamek zer diskurtso eramaiten du erdaldunekiko labur egiteko ez du diskurtsorik eramaiten. Bam kolektibo bat da, horizontala, eztabaidatzen ditugu gauza guziak, eta gai hori ere luzaz eztabaidatu dugu, eta erabaki da, izanen zela euskaldunak trinkotzeko, euskara ikasten dutenak ere ahalduntzeko tresna bat, eta bai gure ere muan biztanleriaren parte handi batek ez daki euskara, baina gu ez giraiekin frantsesez mintzatuko. Eta esku horri bat garatu dugu, 8 horri aldekoa, eta azalean agertzen zen aipamen txiki bat, hor gainan agertzen dena, nahi baduzu ulertu esku horri hortan agertzen den edukia, galdei ezaiozu zure hurbileko bati frantseseratzea. Eta egin batean ere horretzen frustrazio xanoaren printzipioa, beste registro batean kokatzen ginen, baina uste dut bamek aurten behintzat ez duela erdaldunekiko diskurtsorik garatu. Urrun joan alko ginatezke, baina hortan mugatuko naiz. Diskurtsoa, nola eraiki diskurtso bat, datorren urtean zehaztuko dugu, gaur ez dugu denborarik. Mugak, zertan ez dugu lehatu behar, justu bi gauza, mintzalasai lehentasunez euskaldunei zuzendua da. Erdaldunekiko ere lan bat egin nahi dugu, baina ez da lehentasuna, eta beraz ez gira lehatu behar masa komunikazio batera eta baliabide guziak eman erdaldunak konkitzeko. Uste dut, kaso egin behar dugula hainbat printzipioai, eta hau da printzipioetariko bat. Beste printzipio bat da ere, kolektiboki eragin behar dela. Mintzalasaiek ez du deus lortuko, bere diskurtsoa eta bestena ez balin bada batera gerria. Azkena bideko bez da azkenik eta besterik gabe, datorren urtean edola zehaztuko dugu. Aurpegiak begiratuta ikusten da interesa badagoela eta beste 5 minututan azkena bideko hori nahi baduzu jorratu, hartuko ditugu 5 minutu ero 7. Eta gero galderarik ero badago, egingo dugu. Edo nahi duzu galderetara pasa. Edo galderetara, behar bat azken... Bai, bota. Diskurtsoak ez direla bakarrik eraikitzen eta ez duela pertsona bakar batek desu egiten, haintzin txolasa kolektiboki eztabaidatua izan dela urtero eta bar. Uste dut ere diskurtsoa, 7 urtez mintzalasaek bere diskurtsoa ez duela aldatu. 7 urtez izan da koherentzia bat, izan da kontinuum bat, izan da... Baina hala ere, beti konektatuak izan behar gira terrenoari eta saiatu behar gira beti ulertzen erdaldun hauek edo euskaldun hauek zer diren eta batzutan aurreritzi faltsuak ditugulako. Adibide bat hartzearen, guk hiri ere muan beti nahi izan dugu lotu euskara, teknologia berriei, gaurko musikei, lerra kirolei, surfa, skatea eta bartabar. Euskara modernizatzeko, erakargarria egiteko, eta eskoletan lanketa hori ere proposatzen genien, euskara modernoa baita, guai eta hiria eta nahi dugun guzia. Eta azkenean, ohartu gira, ein handi batean, trompatu girela,
irakasleak eta gurasoak galdezkatuz. Botakut giltza bat hortarako, da Ipar Euskal Herrian gaur egun Euskalunak zaharrak dira edo gazteak. Erdiko belaunaldia ez da Euskaluna. Eta guraso hauek, erdiko belaunaldia horrek, nahi du bere seme alabak Euskalunak izan ditezen, haiek ez dutena bere seme alabek ukan dezaten. Eta Euskara da ere, Euskal kultura ulertzeko gako bat, giltza bat. Eta guk surf klaseak, skate tailerak edo teknologia berriak Euskaraz irakasten ditugularik, ez dugu Euskal kulturaren oinarria transmititzen. Eta beraz, hau ulertu dugularik, dola 3 urte, gelditu ditugu gure programa guziak eskoletan teknologia berrian inguruan zentratuak direnak, eta Euskal tradizioen inguruan, Euskara eta Euskal tradizioak eta iria, Euskal tradizioak eta 21. mendea berriz lotuz, Santagate, Olentzero, eta beste hainbat gauza. Eta uste dut hori, hau da adibide txiki bat, baina diskurtso bat eraikitzen dugu, uste batzuen gainean, usteak, erdi ustelak baitira, biziki importantea da, nire ustez beti konektatua izaitea, eta ez ekotea gure bulego itxietan eta funtzionarioen Excel taula hauetan. Horrekin bukatzen dut.